Ciniata, compartita, bella casa.
ese personaje de esos. Soy público. Soy público, o sea, como un público. Vale, soy izango zara WC publikoa. Papela, beste, zuze papel. Hau zuzera, OCD? Esmokina mierda! Baina hemen bakarrik, baina papelerako, fabrikako papeleko roilua baino bixaro da. Honekin moztu behar duzu. Osea, laurdenan, erdixa. Osea, entenditzazu, eta hemen petila bat egiten da. Baina, bazkaitxe handixa. Tira, ekarri, erapetxiztazen zure harrixa. Txurate, txabar, txurate! Horreko tixitxu. Ose. Betxura. Popan sakako txura. A ver, zuze personaja ez da. Zea. Arabia mínimo, ¿está? Alfatakua mínimo, ¿sabes? Bueno, alfata. Zuze, potxura. Batea, Estefano Sekas, autografua eskatzen az, aski eskatu zen autografua ginen dugu, zuzen Euskal. Hori komiki baten agertzen da, ez da, Euskalo komiki. Euskalo, atarkalo da bestia, Euskalo, eta zuk laguna tarkalo. Euskalo, tarkalo, takolo, pirrentako da. Ai, eske, pixkat infantileria saria, hemen ez da bate martxial. Zuno za? Barria? Bero tripetak energia. Ahora, Esteban. Mobila, nik ezu. Nik ez da. Bueno. Ez. Raiderrian batzutan imprevistuak enoten dira. Bueno, eta kontua da, ala mintzatu zen zapaturistan, personajia zahartuko direla, zelan zatuzta. Bai, Dominici bera bai? Dominici, puta mierda, claro. Era pintxatzen no, Pintxatzen, gaixo berde parte. Esta da. Dominici, kamaleon. Gaue da puta, zigarrua erretu. Kamaleon dazkoitea. Kamaleon igual transformazioa sartuko da, txamante prailea haitz. Eta txamante prailea haitzetik pasako gara. Joan Junak esan da, bera azkena gaur, molatzen jako da hori, azkena hitzetik, porque azkena zer mobilia. Eta azkenea joan dira. Gaiderra ordu. Eta pixkat tematikia, bueno, tema, baina pintua. Baina, bueno, aixe, ez da ite, 12. Amaliaren urte mugia edo jomugia edo dala hemen matada izan, amal. Ekies, bide, al estilo romanikua. Baixe, matada izan, ala mintzatu zan matada izan. Zapatrustako karabania, hemen autobusan planen takoio piristako horrez. Eta hemen, Repsolekua barik iliniko zaua beste gasolinatiko bat, Euskal Zor. Zalan, eta hor parabia, ze horbe personajiak dauze, bater publikutan, ezta? Bale, Benita, mobilia da, hau amaitzen danean, dea desiatzen nagoela, ze txapa bat, ez da kasua beste gauza hauaik eitxeko. Entean ditzeo, tongoitzen kontzertuak €125, tío. Toma mierda, osea, que te jodan, tío. Osea, ni tongoitz, osea, egixara, tío. Eusebio besatu estana, mocedades ikusta,
Bueno, baixe. Hau dana, zapatuizakuak egingo datzila gaur, omenaldisa, 11. urtearrena matada izan. Ondo esabat, giputxiz? Hala, pues. Esteban, a secas. Movilia, che, movilia.